Txalo bat enbi bat eta listo. Teodoro Bilbao laka. Bera izan. Orduan, makineko astoproben asuntu zelan akorda batzu, no ze... Gori zen horre gauzo beti tabernan edo soziain akortun di. Hori zen soziain akordau, markinar batzuk garri eta konpainak eta anetorri zine zera, afaitxa, markinen eguzela astoprobak. Egia zetako ezgo izan ara. Orduan txekure haitxe zertu zen da haitxe etxiko ginen. Eta... hori zen frontoien? Frontoien, bai. Frontoien albuko kaltzadan. Fronto nahusen? Fronto nahusen. Kaltzadioko nara galbun da hintxe. Bai, pasati daukela. Eta useat. Hori izan programun duen zure lehenengo... Bai, lehenengo taiku. Da... Hor konstituen nortu bilizun hor, karratero? Karratero, anaixi Jose, da Bixok. Da orduan historixo bat egun erakastuk beti arrantza enbiarzete ban. Da gurin haitxe jokatu zen aparixo horrei. Probia maitxute segizien arrantzain behitz. Da, efectivamente. Probia maitxu, arrixe solte gotzen nien, ekiotzen arrantzaka eta jente guzti txalo gotenan. Gero espeziala zuen. Zera, gero, urrengo handik, bueno, ni nire munduaz nahi, baina mandua sarteko gara, gero ingo dugu, edo idizek inaztiko gara, honek kronologiko honeko bat ikustiko. Gero zuek idize zendu izan, ondarron, obra bat eitzen zengo zula. Obra bat eitzen gau izan, da orduan ez zegoen lanro berrik, ez zegoen izebe, medixoik ara pixapera materizela jazteko. Eta orduan pentsau zen, hiri bustarri batzuk ekarri, eta egin zen karro espezial bat, bolkete dune, aretxaz altzete zen, musike plazatik eta goiko pixapera aretxaz altzete zen materizelak. Egon zin hiri guztarri, batzuk txandan eitxe ben, deskantzu hartze ben hartin bestik ondarrun ote zin aste guzti, kanbixu itxeko ondarrun hartu pixapin, de oin estorte zin. Zeuen orduan kami horipe, gana horik irabeltzeko da. Urrungo astitoketa egona, ara segitzean. Hantxe, kargu behien, da gora junde bolketiaz bota, eta etxe guztik egin arte. Da horrek idizioekin, enxildu gara kami datorla benzto. Ez ala jarraitu, ez da sartzen. Horrek idizioekin, honek idizio di sartu izan gaztelun fitxean zera, Igo. Horrek idizioekin, presentatzen gaztelu txapelkete zer. Gero horrek idizioekin proba egote zin. Untxe goten di modun herriztan, da gute zen lantzine bustarri bataz, ara eta ona, ordontxe. Preparatu eusela eta hortixek hasi zen gero formauen hartadi alde eta zila zemate urtin zen, hartadi alde. Zemate idi. Orduan atza behar dut bulteut etxeko zera, astoprobi izan dugu, da gero ja zuk parte hartu zen duen zuek, gaztelu, Luisek eta zuk, manduaz, plateroaz, beste desabixo bi. Desabixo bi egon zin, da nik bat parte hartu naban, da gero biharrenin Josima Itxatok kenduzten puestu, da Josima Itxatok iban nire lekun. Xilik, ez zeatok. Orduan Luisek mando asuntu bizkate ez naz? Hori zen, goxaldeko gauzak, normalmente hola gauzak tabernan zertzen di. Diskusiñoi, masielek eta zera, eta zuren manduei, plastorren manduaz jokatuko duzte, zera da, bueno. Hortaizik hazit, holgetan hazit, gero benetan jokatu. Lehenengo zera egiten du nien, ginen Jose Luis de Ibirok. Irabazi ingontzen. Orduan atzar rebantxi inbizala, rebantxit, ostaba besti. Gero Jose Maitxatu, sozia dinan beti otzen nahaztin. Ari zan, bueno, oine hauek enduten neuk artero izen biot.
Ba, vale, ni encantado de la vida. Gero bera eta gero galdu iben. Ni karreteruan azan, ala plateron fallu izan baina. Hore plazan jentetzi bat, zen? Bai. Orduan espektakulu itzela, no zen? Beti zain, harri kontuen, bertxuk probarez izan, zaharra, harrek 1008 eguzan harek. Gaztetu, no? Bai. Otxe bat etxenik, mina xe, ermuarez izateko. Otu usiatok. Txegumik eskola erunde bultan danak. Ba, zera, hoxe, ermuarrezean histori zelan. Ermuarrezean zera zan hori gazteute guen da arrexe iriondoi barrexe itxeko eta ez da asko kostatetan horretzat. Jose Antonio Madariagak, zeban, ermunda arrexe alperrik eta neuk komentekot, anaixiekuen arek ermun bizena, eta neuk komentekot eta sartuko. Arete eixek ibili zen tramitazio egin da, alako bat esan, gaztelu, venga, junen bihau eta arrexe ekarri bihau haindu dabe eta damutu orduko ekarri bihau. Arete eixek ekarri ben, arrexe. Federal Zarrin. Federal Zarrin. Lehene beste txikixe zana, ahondu xeixe. 100 kilon aldi euken, da egun de berrotamarreaz kargete zan arrexe, baina alanda guzti be, 100 gehiago. Gero pixu idixen, pixu altzeu egin. 1000 kilo zana, zozer, 1008 edo ez daite, zoze altzeu egin. Antxineko ditxe, ez da... Bestie, kaltzadien gora beri, atu eusatza, men kabuna. Kaltzadi, esan goixen, behin zeri leko igatzen, eta gero goixen leku egin zanez, ahintamentu atzatut zertu zanin, ba... Goixen ahintamentua parera, zure. Kanbide paretik ahintamentu parera, osi berroak erabili jenti zituetako. Dordu nahi zen, leku eguela eta ia mehezi lekuela arrexiata eta atzako loketi goixen. Egin zen beko partinata, kamino partinata eta gero zerin goixen ekolokau, untzela eruena eta gero idixek buelta itxeko deuken zatixe, teizen bat metroko izetan da nahixe. Egin gendun egeuk egin gendun. Bizentek eta Bixok eta gero Matias Goikitxe eta ez da izentzuk ibili ginen, pioiek ezerak, geuk egin duna. Arginek Bizentetan ego. Bal, bestie, soziadin zuek, soziadaren itargin, eusazko antolatzen duzan, probak eta erriko jaixek karrozak eta... Jubileunak eta... Hor intzen dezen ekintzetan, zeintzu zingizioa bota zerrenda bat eta hiltak. Bai. Hiltak zan orduan, soziadeko egi, zer Bilbo partidira azten badan, pasakai. Gora eta bera, burnonin baldea jo zeuen, hasi baldea joztik eta matxiena. Etxe gendun pasakai. Kalin ziar, kotxe bezeo egin da, kaminun ziar. Aparixot zanin zera, beti, soinut fanfarria gatu barik. Gero, ja azkena faltako ganduke, euxe, koruan gora hori, euskal kontestulan zeinik azioan da, euskal historizioa kontestu. Zegor parte izara, koruko parte izara, zu? Bai, fundadori. Koru azioan, Don Luciano makaldu zanin, Bialduen haren laguntza zera, Kepa. Kepa, oin lekeitxon dauena, Kepa esan dara. Apellidu Aixe Bialduen. Da musiku de bera, zan musikue, da gaina ondo entegin zeban eukoru mailit ezera, da aretxaz hasi ginen. Da gero, etor zen Zakarias. Da Zakarias etor zanin, emotzan Libertadi, berak koru dirigitzeko. Gero, arek pare bat urte edo izun, gero, berape aldean da Zakariasek segiduan korua zeurra, garbin etorri arte. Arek Ave Maria eta kantete zanin, itxeban altaratik korure ion, da bera dirigidu, geuse komplikeu zanin, berak itxeban. Gero, garbin etorri zanin, garbinek ez da biherra laguntzaik.
Solfeo zeupe ikesten duen. Bai, zeupe. Zelan zen, hori Akarrazi ginen. Da gero musiku batu zituen jogarik. Solfeo ikesi eta nuke erakutsi ez instrumentu. Markinetik etortzan bat, eta baina arepe berak jo bai itxean, baina ezagizela erakusten da. Gero Elgoibarra, geuken osinoie, Elgoibarrako banda juteko ikesta, baina jo, hemendik Elgoibarra arte beti osteraka ezileikela ibilit, atzenin bertan bera. Hor da, trompeti gurin, estreño behin barik. Estreñau behin barik? Egun batu bizenzo zenotan batzuk got da. Barri bartxe, honepe sasafoie garriban, zehul zepe, krispinepe sasafoie, da... Zatu biko talde bat, ondi da berando. Gaztu bilotu bitxuaz. Ez... Besti izan, no? Dira aztu eta mendu. Horrek esan dugu. Gaztelun hartutza eta hori irixena, aparte jalutza horrek edo. Besteik. Atuzkenen izan izan, garriko. Ez eso se akordatzen matzu, ez... Ze ubrizkatzako horretan beste izan? Ui, momentu nire. Zure, honezke honek, bertsunera parte hartzen hori zeu gaztetan nin. Ja, bai, gure modu. Pentsatzen da hori Bertxun leukarroza indi, eta leukarrozak geuken ginduzen, atzeneko. Zera karrozi? Karrozak etxe ginduzen guk, Gabonetan. Kamioie, karrozi montao, kamioie, eta maixe, beko zue, bertxok etxeban, talu gein, bertan txistorrak erre, kamioian atzin ipini mostradora, bajatute, mostradora, kamioian zerin, Mari Carmen zentraleku oinezteko kapazia handi, baina arek eta ez da izintzu zine txikituk zerbitzen handa, kamioian atate txikituk hartu, eta venga, talut txistorri jan, da guk hiltake jo. Hiru urtetan egin duen, da gero atzeneko hortxe, gure anfirik esan zera, erregine jantzitxe, arek poltsaka karamelu hartute umiei bota kaminu zier, da gauza zelan kamixe du nioen. Lau ingen duzen, hiru itargin gauzela, eta gero atzeneko desan ezinako... Oto zurte horren nire. Bai. Aporrazak horretan handi. Guk ingen duzen bakarrik tapautu holan. Bai. Txuen, montek barrun... Barrun... Dinbilizke montragora behien, gero alturan. Gurdixan errubera bat ipinian, mai modun, desilan jarretxe briskan jokatzen, da... Alboko partin beko zue, txistorrak erreten, gure ama itargin taluan masi eitzen. Orduan zen diru egiten dututik, dana izetzen diru. Orduan itargik euken obligazio bat udaletxik ipinitxe, zer batzuk egin, birtxule akto kultural batzuk. Eta orduan itargik etxe zune jubileuenak eta honek karrozok eta honek gauzok. Oinumien txokolatadak eta eitzen dine modun, Hogak eta haixiak. Bai. Mile gauze. Kultural rekreatiba. Bai. Ne juten nintzen Bilbora diputazioara liburuen bile, baina are liburu izin zabatzen. Atza 6 eta entrego eta barri sekarri. Besteik? Ezke, listo, nik gude. Bai. Ezke orduan oin egiten dut ditu produzioan direk. Ez egin, orduan... Ezkin antolatu bizilea, benga. Bai. Agarri, pin ditu bat da. Bai. Da oinko modun karpaik eta, arek... Karpi, hane... Frantzesanetik garri arek eukalitro luzik eta... Geroan austoneko azpien sartu, urtin, da atza bueltan ata, da toldu bota. Probetako biotosin espezialak zerak, montau itxuzan, da nantxo, arte balde, jota... Biarra itzan orduan, kau. Hor karrozan de, diru bata. Diru bata eta... Karrozan urte bitxe montau gendun, ametxe guenan, ze kamioie volumen hartzean. Federal Zaharra zen, orduan be... Federal Zaharra. Da jente asko ibilizan itargi? Boa. Sortu brota malago zema ziren, Itargein? Ez. 68 onginen atzenin. Hogeta emeretzik fundau gendun, baina 68 edo.
Da, sosa izan, ez zeuen, zen ordune... Zeuen. Beste, Franko de Poli zen, da ez zeuen. Gero... Taberna eta martxan, Zu, guarzoilek, lantzi dortzen, goxaldin eta tijo eta... Mitzargire berta. Mitzargire berta, bueno. Jaiztan, iso, gasoile beti agertzen zin. Otra vez gata, kamionti fora gata de jesu inoz. Verdad, karreran arrojoko Rafael Austoneko soziain albuko zeretik ezelan kenduen. Handik bajatzeko berata. Karrera meti jotu zen, bertan soziadeko ganin da. Ba, orduan gauzak antolatu izin, untxulantxik? Baina, beste, pentseu esan eitzen, enbiar esanik, orduan... Ba, baina gero hori, aparte duzan, urtine, handik hemendik ezpada, roban, desartu. Orduan itxarrik, orduan edo, gauzak egin izin. Orduan, goizien txikiz eta Jose Gurno eta eskukin arrexea mogidu behiz da ez da. Joku eskutzik.